utzik ez dago plaza, ez? Osa, Euskal Herrian badago impulso bat edo pulsio bat, ez? Berdinzalea, nolabait. Garaiko krisi honi eta krisi honen ondorioei erantzun nahi diena, nolabait. Planteatuz, Euskal Herrian posible dela eraikitza beste zerbait, justuagoa, berdinzaleagoa eta bat. Beraz, hori badago. Garai berri hauetara egokitzeko, igual behar zen transizio oso bat. Kolektiboki eta baita gutako bakoitza modu individual. Orduan, Plaza Hutsak izan nahi duena da espazio horizontal bat, ezkerreko independentismoari eskaintzen zaiona, herrigintzaz hausnartzeko. Gogo eta kolektibo eta estrategikoa lantzeko, herrigintzari dagokionez. Hori da Plaza Hutsa. Abia puntua jarri genuen iaz, eta bueno, azkenengo hilabetetan ariketa ezberdina jarri ditu Plaza Hutsa horretan. Guk uste dugu hor badagoela komunitate zabal bat, herrigintzan ari dena, espresio oso ezberdinetan eta leku oso ezberdinetan, eta bere erara ari dena egitasmo independentista ezkerrekoa, berdinzalea, eraikitzen eta elikatzen. Falta dena igual da komunitate hori saretzea. Ez? Eta horban, horretarako sortu behar dira espazioak eta hau da horietako bat. Iazko Plaza Hutsategi erran identifikatzen genituena erronka bat. Bi, bat hezkuntzarena eta bestea euskararena, euskalgintzarena, urte osoko prozesuak egin dira eta aurtengo Plaza Hutsategi erran ja depositatzen dira emaitza bat. Eta gero bestalde, ibili gara pixkat hausnartzen tokiko erregintzaren inguruan. Nola komunitate lokaletatik edo eskala lokaletik herrigintza auspotu. Eta aurtengo Plaza Hutsa tailerrean laugarren hanka bat edo jarriko genuke eta da ekologismoaren inguruko gogoeta bat abiatu nahi du Plaza Hutsa honta. Nik uste dut gauza asko jartzen dituela geria, baina beste jartzen duena dela kudeaketa eredu bat, baina hori baino gehiago instituzio egintza eta politika ulertzeko modu batzuk. Agortuta dagoena nabarmen. Plaza Hutsa ontara, tailer ontara daramatzagun lau ariketetan, euskalgintzan, hezkuntzarenean, ekologismoarenean eta baita tokiko herrigintzari lotutako hortan, feminismo intersekzionalak ematen dituen baliabide analitiko eta politiko horiek oso presente daude. Ze ekarpen egin dezakegun ezkerra independentismotik momentu enten. Hortaz hitz egin, gauza zehatzetaz, konkretuetaz eta garaiko erronka herri erronketaz eta erronka sozialetaz. Hori da aurkituko duena eta orduan irekia dago jende guzti horri.